Astelehen goizean ireki dute Zizurkildik Adunara doan GI 30-31 errepidea. Lehen 4 metroko zabalera zuen, orain 6koa, eta honez gain 2 metro zabaleko espaloia ere badu oinezkoei garrantzia emateko. Larraitz Ugarte mugikortasuneko eta bide azpiegituretako diputatua, Josu Amilibia Adunako alkatea eta Zubi Eder enpresako kideak izan dira errepidearen inauguraketan. GI 30-31 bidea berritu dugulako Adunako udalak diputazioarekin elkarrekin. Urte asko diaia, karretera hori beti arriskutsu xamarra izan du da, karril batekoa bakarrik zan, pare bat kurba arriskutsu zeukan. Orduan urte askotatik diputazioari eskaera egiten egon geha, bide hori zabaldu egin barzala. Guk ikusten genuen beharra udaletxe bezala zen oinezkoentzako nolabaiteko bide bat egitea herritik gora eta bera ibiltzeko segurtasunarekin. Diputazioari planteatuko genion eta komentatu ziguten beraien eskumena karretera zela, baina gu nahi genuen parte hartu proiektu berdinaren barruan egingo zela espaloia. Orduan, udaletxeak ere apostu potoloa egin du, olako udaletxe txikin batentzako suposatzen duen inbertsioa, baina guretzako oso garrantzitsua zen herritarren segurtasunerako eta mugikortasuna sustatzeko batez ere kotxea pixka bat alde batera uzteko horari egitea. Kostua, pixka bat 550.000 inguru izango dira, eta udalak 129 aportatuko du, 220.000 euro inguru. Errepidearen ezaugarriei dagokienez, 4 metroko zabalera zeukan errepide bat zala eta zabalpenaren ondorio 6 metroko errepide bat bilakatu dela. Ezagutzen dugun bezala Gipuzkoako orografia oso kurbatsua da eta errepideek zabalera on bat edukitzeak asko segurantza edo asko betzen dau. 110ko aldapa badako, eta esan bezala, hitzarmenaren kostuei dagokionez edo, 129 Adunako udalak ordaindu dau, eta gainontzekoa Gipuzkoako Foru Aldundiak parte bat guri zegokiguna zalako. Obrarak hasi ziren irailaren 20an okerrez baldin banago, urtarrilaren 24an amaitzea aurre ikusten zen, baina euritengatik eta azken aldian daukagun klimatologiarengatik bide seinaleztapena eta beranduago egin behar izan da.